Terror izena irten zen orain dela 3-4 urte, ezta? New Yorkeko atentatuen dorrebikin atentatua zela eta horren inguruan gero irten ziren arma kimikoi buruz eta biologikoi buruz komentarioak eta beldurrak, eta horri esker Gorkak inspirazio izan zuen eta hortik ateratzen da izena. Horren dela 3-4 urte hasi zen proiektuan, eta, bueno, 2 urte edo 3 darmatxaguz kontzertuak ematen, ja plan serio. Gure taldean daukagu musika mota desmelodikoa, esan dezakegu, suediar taldeen influentzia handiarekin. Taldearekin daukagun ametsetariko bat da Europan zehar kontzertuak ematea, gira nahiko handitsu bat egitea. Sorte pizkatekin eta horrela lanean gogor jarraitzen badugu, aukera izango duela Europan zehar zerbait egiteko. Ziur naiz. Alemanian bere posible dekogu kontzertuak ematea, lagunek bertan dekoguz eta komentau da berteko saletan errez dala kontzertuak ematea, gauza da ekonomia aldetik bere nahiko zaile daude gauza.